Niko berandu dator, 15 minutu berandutuko eta aprobetxatuko zuzeneko ematea. Zer den da, kafetxo hartzen ari nintzela galdera bat etorri zait. Justua alda ni astearte batez hemen arratsaldeko 5 Kanarietan, Euskal Herrian arratsaldeko 6ak, orain arratsalde pasa joatea, goizean padelen ibilita, atzo golfean, uretako motoetan, hemen astearte buruzuri batean, eta nire lagunak egotea zuten lan batean edo marekinari bati lotua eta justua alda benetan. Eta hori da, orain etorri zidan galdera eta zuekin konpartitu nahi dudana. Eta fondoan esaten dizuet, sentitzen dudala baietz, bai dela justua. Eta zergatik da justua, zen eta ez dira kasualitateak existitzen, dena kausa batetik dator, iraganeko kausa batetikan, eta bakoitzak egunero egiten ditugun ekintzekin ari gara etorkizun bat sortzen. Nik orain dela 3 urte irakasle izateri ez esan izan banio, gaur hementxe orain izintzen hemen egongo, baizik eta egon nintzen ikastetxe batean, aurrekin, aurrei eman beharreko asignaturak ematen edo soinketako irakasle izanez. Eta beti diot, ez dago bizitza bat hobea edo txarragoa, ez da hau bizitza bat hobea bestea baino. Baina justua bai, hau da, norberak hartzen ditugun erabakikin bizitza honetan, sortzen ari gara orain aldi bat eta aurkiztun bat. Eta jende asko ikusten dut beldura handia dituena, bikote harreman hori, errespetatzen ez duen bikote harreman hori usteko, edo lanean gustatzen ez zion lan hori ezezkoa esateko, edo bere gorputza zaintzen hasteko, eta konturatzea nahi duena da, benetan gu ari garela, bakoitz ari dela, gure etorkizuna sortzen, gaur ari garen erabakiak hartzen. Horregatik diot, bai dela justua, hau da, ez ba naiz ausartzen nire lan, gustatzen zaidan lan horri ez esatea, ba ez da aldaketarik etorriko nire lanean. Gustatzen, errespetatzen ez dago bikote harreman horri, ez esateko gaiz baldin naiz, beldur naiz delako, gero bakarrik eratzen lokisa, ez detorriko aldaketarik beraz. Aldaketak guk sortzen ditugu gure bizitzan, eta aldaketak sortu ahal izateko behar duguna da beldurrik ez izan. Hau da, aurrera pauso bat eman, ausartak izan, jendeak orokorrean egiten ez duen hori egiteko prest egon, hau da, ni orain dela 3 urte orokorrean zer izango zen normalena, irakasle sartzea ez, ez esate hori, eta zure barruko intuizioari, barruko ahotsari kasu egite horrek, ematen dizu gero, beste bizitza bat sortzera, bai? Eta beti diot, dirua izateak edo ez izateak ez dizu zure bizitza hobetzen, hau da, hemen egote adibidez, eta dirua izatea, baina ez baldin bazara gai zure osasuna zaintzeko, nik hemen asko ikusten duan bezala, ez dakate, ez dut zoriontsu ikusten, energia gabe, edo kilo askorekin, eta, karo, zuk ez baduzu disiplinarik zure buruan, zure burua zaintzen hasteko, nahiz eta diru asko eduki ez dut uste, bizitza handi bat biziko duzunik edo zoriontsu izango zarenik. Bigarrenik, ez bazara harremantzeko gai, hau da, ni hona etorri, baina hemen bakarrik egun barko banuke, bazea aspergura ez. Noski nahiko nukela hona etorri nire lagunekin, noski, izango litzateke laretxe. Nire lagunek izan bera, edo bereien bikote harremanengatik, edo bidearen lanagatik, edo ekonomikoki ezin dutelako, horrelako leku batera etorri, ezin dut bereiekin elkar banatu, egiten izen planak, ez? Urteko mototan ibiltzea, golfean ibiltzea, golfean mila gehiago ni bugian, baina edo padelen ibiltzea joatea, zen dudan da, noski nahiko nukela, bereiekin elkar banatu, baina ezin duten ez elkar banatu, ez dut egingo ere, jake ezin dudan lagunekin egon, ni ez naiz permitituko egitera, ez? Ni nire bizitza dut, eta nire bizitza sortzen ari naiz, eta bereiek bereien bizitza sortzen ari da. Ez da bizitza bat hobea, eta bestea txarragoa, ez dago kanpuan bizitzan, baizik eta barruan nire ustez zenbateko lasaitasun pakearekin bizitzaren, zenbateko libre sentitzen duzun hori esatea, zenbateko maitatzeko gaizaren, ni uste bizitza handi bat, edo zenbateko alaia zaren edo zenbateko esperientziak bizitzen dituzun, ni uste bizitza handi bat hor dagoela, ez? Eta askotan eguneroko rutinan galtzen gara, baina gero ez gara eguneroko rutinaz gogoratuko, biharko egunean, nik uste esperientzietaz askoz ere gehiago gogoratuko garela. Eta hau esan da, esaten ari nintzena, ez? Edukitzak ez du dirua, baina hona etorri. Eta ez baldin bazara zure, esango dugu, ez bazara ondo sentitzen zure buruan, buruko mina baldin badakazu, tripako mina baldin badakazu, eta osasun ez baldin badaukazu, diruak ez du deus balio, ez du deus balio. Eta bigarrenik, nire ustez garrantzitsuagoa dirura baino baita ere, harremanak, ez bazara gai harremantzeko, ez bazara benetan maitatzeko gai, ez bazara gai zure belduri aurre egiteko, ni adibidez hona etorri eta hemen bakarrik egon barko banuke, bai baina ez, eta enkanbio, egin dut lagun argentino bat, katalan bat, eta joan gara goizean golfean ibiltzea, eta orain zerbait hartzera goaz, eta
noski, errezagoa litzatekeela, nire lagunekin egitea, baina ezin baldin badut, goazen bilatzea beste balio batzuk. Eta horrek ez du esan nahi, ez duanik nahiko lagunekin betiko planak egin, ez? Sozietatera joan, eta egunen batean tabernan egon ere bai, beraiekin egoteagatik, bai? Baina benetan, niri gustatzen zizkian planak hauek baldin badira, edo horrelakoak egitea, edo bidea atzea, eta gustatzen bazaizkit. Eta beraiek ezin badute, ezin duzuna da, ez dut uste bentsat, kondizionatu zure zoriontasuna, ezin duzulako norbetek egin. Eta horregatik esaten ari nezen guzti hau da, azken finean konturatzeko, sortzen dugu bizitza guztia, nire ustez basea dagoela gure barrenean. Hau da, zuk ez baldin baduz basea, lehenengo esan duguna osasuna, ez? Ni ez baldin banaiz disiplinatua, buruz ez banaiz disiplinatua, ezin dut osasunik eduki. Hau da, ni gaur goizean ere joan naiz, nire kirola egin dut, eta bigarrena, harremanak, ez bagara harremantzen gogai, hau da, ez bagara gure beldurrei aurre egiteko gai eta benetako maitasuna zer den ulertzeko gai, eta bestekin konpartitzeko momentuak irekiak izateko gai, ez dut uste baita ere bizitza handi bat izaterik dugunik. Eta azkenik, ekonomikoki, mermatu baldin bagaude, hau da ez baldin badakagu askatasun ekonomikorik, gustoko ditugun plan horik egiteko, gustoko dugun restaurante hortara joateko, edo gustoko ditugun esperientziak bizitzeko, ez duzute bizitza handi bat edukitzeriko gaitasuna dugunik. Uste dut, ez ditugula pilariak basika ondo egiten, baizik eta egiten duguna da hipotekatu gure bizitza, eta nik ere egin hori ez, eta ekonomi etxe bat erosi nahi izan, edo, hau da, base hartu aurretik, hau da, gure burua zaintzen ikasi aurretik, osasuna zaintzen ikasi aurretik, harreman honak izan aurretik, egiten duguna da, sistemak ere nik uste bultzatuta, etxe bat erosi, edo bikote harreman baten sartu, ezkondu ez dakizar, eta ja konturatzerako familiakare, eta ja lotuta gaude, eta gero, hasten gara basari begira, ez? Osasuna falta zaigu, harremanetan hasera ditugu, orduan, nik uste importantena dela ulertzea, behin eta berriro diot, gure osasuna aurrena. Gu energia honekin sentitzea, gu ondo sentituta askoz ere erresagoa izango delako orduan harreman honak sortzea. Eta behin osasuna eta harremana ditugunean, orain nahi baduzu joan zaitez ekonomia diruaren bila. Nik adibidez orain dela 3 urte nire egoera ekonomikoa oso kritikoa zen, eta horregatik enfokatu nintzen, diru gehiago irabaztera, eta horregatik egin dudan guzti izan da lanketa pertsonala. Eta ni bakarri dakit zenbateko lan egin dudan, zenbateko ordu pila saltu ditudan, nire burua hobetzen, nire beldurrei aurre egiten, lotxak kentzen, pertsona lasaiago bizitzen ikasten, askeago izaten, ez dependintzen diruagatik, eta beti diot, nik osasuna beti izan dut, edo zorte izan dut, familia beti baserri girokoa, edo alimentu osona jan izan ditut, nire aita profesional izan ikan, kirolerako beti kirolaren inguruan ibili izan naiz, harremantzeko ez dut, arazo handirik eduki, egia esan gauza asko isiltzen dituen lotxagatik hori bai, baina gainantzean lagunak izan ditut beti, familia nire maitatzen naiz, orduan hori beti base izan dut, zorionez, osasuna eta harremanak. Baina, situazio ekonomiko larri batean aurkitu nintzen, eta orduan, enfokatu nuen nire bizitza hau ekilibratzera. Baina beti diot, eta nik dut orain nire bizitzako momenturiko nire bizitzen ari naiz, baina beti behar dugula ekilibrio bat, ez? Area guztiak ekilibratuta eduki, bizitza handi bat edukitzeko. Eta beti, esaten ari nintzen bezala, barnean dago bizitza handia. Hau da, ez da etorriko bizitza handi bat, area batean oso ondo baldin bat zaude, oso zuzen, baina bestetan ez bazara aske. Bai, orduan, esan dituzuen bezala, osasuna ez etorriko disiplinari gabe, harremanak ez dira etorriko benetako maitasuna zerren ulertu gabe, eta dirua ez da etorriko benetan diruak nola funtzionatzen duen ulertu arte, eta zure barreko beldurrak apurtu arte, hau da, lotzen zaituen lan hori utzi arte, edo diruarekiko duzun apego hori soltatu arte, ez da etorriko, orduan, lanketa guztia barrutik etortzen da eta pertsona kontzienteago bat izan da lortzen da. Eta beti diot, askotan beldurra gara, beldurtu egiten gara, psikologo, coach eta horrelako hitzak izan da, entzun da, ni aurrenekoan nintzen, anti-coach, anti-psikologo, anti-todo, baina irek eta ulertzen duzunen, badela bizitzeko beste modu bat, eta merezi duzula, ez? Zergatikan inor ez da inor baino gehiago, zergatikan merezi dut nik hau eta ez dine lagunek. Nik lana jarri dudalako, edo sinistu dudalako eta permititu naizela sinisten hasitzeko. Eta askotan nik usten dut, txikitako ditugun limitazioengatik, ez? Ni nola joango nago, ez dakat da estudiorik, edo nik nire lanpostuarekin
nola aterako ditu eta da, persona bezala, zure estudioek dituzun, ez dizute definitzen. Osea, zuk bilatu dezakezu bidea, egin dezakegu gauza asko, bai? Baina askotan ja sinismen limitante horiek apurtu gabe, ez gara gure burua permititzen, bizitza hobe bat edukitzera. Azken finean, beti esaten dudan bezala, inor, ez dut uste 80 urte ditugunean edo ja zartzaroan hasiko garenik pentsatzen zenbat sofritu dugun eta zenbat aguantatu dugun bizitza honetan. Nik uste gehiago pentsatzen jarriko garela ze esperientzia bizitzan ditugun, ze momentu, ze barre, ze gauza bizitzan ditugun, eta nik uste nik bentsat hori bilatzen duela, ez? Bizitza handi bat horrela ulertzen dut bentsat. Eta así que, bueno, hauxe zen hasten da eta personal, burua landu eta kontzientago sentitu da. Orain, aprobetxatu nahi nuen tartetxoa, 10 minututxo hauek, zuekin elkarpenatzeko, eta hori xo, mila esker horregotegatik, eta hurren arte, agur, bizan.